kargatu behar duela. Betiko lez. Badirudi kargatzen dena, komenzando jartzen dit, segundutxu batzuk. Delay polita. Betiko delaya. Esan dezakegu. Kargatzen digun. Eta zi algaren. Teorian 30 segundutako delay edo horrelako zer jarrita daukat, baina bueno, gutxienez YouTubeen. Vale, hor badirudi kargatzen dagoela. Badirudi kargatzen dagoela. 23 segundu daramagu, bai, 30 segundu inguru dira. A ber, ahotsa, entzuten zaidan eta kargatzen dena, Vale. Primeran, bakaizo lagunak hemengo de vueltan orain honetan League of Legends gehiagorekin. Vale, botako dugu. Loreko klasifika kauen katoriak zuzenean. Bai. Ba, gaude zuzenean. Primeran. Ba, loruntorian ondo ikusi beharko litzateke eta bar, konpratuko dira baten, hemen preizalizioan eta bar, denan baba, baina bada espada. Segundutxu batzuek ematen dizkazu, ja ikusle bat. Segundut bat, mesedez, minututxu instant batzuk, testo eta bar dena ondo ikustea. Vale. Ez dakit jarri dudan portadan zuzendekoa. Ez, vale. Ez. Vale. Gestor de vídeos, teorian ja bagaude zuzenean. A ber, segundutxu batzuk, vale. Procesatzen jartzen du, baina, bueno, vale. Eta, esto de la emisión, todo internet puede ver ahora mismo. Si quieres pagar la emisión, vale, hori bost. Vale, jarriko dizuete klienta ja ikus desazue. Vale, eta hasiko gara gure klasifikatoriak maitagarriak. Ea lortzen dugun partidaren bat irabazten. Ikusi dut, eskolastegatik kentzen dizkiate puntuak, baina, bueno, vale. Central eta superior, hasiko gara oran. Ea pare bat partida jolastu alditugun edo. Lasaitasun osoz, de ondo doa. Komentarioak eta barba, bueno, bat aurretik lasai. Ni joango naiz erantzuten eta, vale? Eta Twitterretik nahi baduzu bota, komentarioak, galderak eta ni joango naiz nozien ben mugikorretik konprobatzen, Twitterra, vale? Jakin dezazuen. Zer solo genizkit kaskoak. YouTube Gaming famatua, plataforma famatua. Vale. Zerio, bueno, XCOM egin behar dugu, egin nahi dut, baina, bueno, egingo dugu astilo lasaitasunez, ba igual, bihar edo, jolastuko dugu pizkatxo bat. Nahiko, nire azkenengo partia nahiko ondo noa, eta, bueno, ba, erakutsi nahi dizuet pizkat eramatera jokoa, bale? Nire partidan orain, eguerdian bota dut argazia ikusi duzuenez, bueno, eguerdian duela 50 minutu, ja beregan hartu dudala Stalurterren basea. Eta ba, no pizkanaka dena aurrera eramaten. Baina, bueno, pazientziarekin. Era gero be zeo zer grabatu egiten dudan aurrengo egunetarako. Beraz, pazientzia. Pazientzia, ba, noala pizkanaka berriz martxa hartuz. Hasi naiz baita ere de slime... No, ez da, slime ez dakizer dauka izena YouTubeen. Eman momentutxu batzuk. Parteatu batu do. Slime orain duela gutxi hasi dela YouTubeen bideoak igotza, slime ez dakizer. Medieval totargorrekoa egiten dabil. Eta, bueno, ba, zineiz lome bia erosi dau, eta zineiz berarekin, bueno, partearen bat jolastu dut, eta egiten dudan berarekin txapelketa, kanpaina txor bat.
Hor, hani hartu dugu. Ez dugute inor ezer esaten. Buku baneatzen dugu lehenengokoak, beraz, betiko lez zez baneatuko dugu. Zez emiden, ez dut gure nahi inondik inora garen jungla. De acuerdo. Agur zez. Zez pikutara. Bai. Gainera prioritatearekin. Prioritatea gaz. Pilo bat... Sare sozialak existitzen dira, bueno, 20, Twitter, blog, Google Plus, Facebook, Tumblr, bueno, Tumblr, en fin. Bueno, en fin, sare sozial pilo daudela. Jungla yaoi. Benetan. Zakit, ustut top dela normalean, baina, bueno. Mundo, Malfite, Zez, Graves. Eta, azkenengo biak bainatzen izango dira, alde batetik... Tristana, ondo, oso nahiko txetauta da bilazkan aldi honetan. Eta beste aldetik... Doble de tambores. Doble de tambores. Trrrr. Poppy ez, osea, Tristan ez Poppy da azken aldi honetan dagoela nahiko txetatua. Nahiko txo, ondo erabilita, ojito. Era sartzen duen gure topa. Nork esan duriz, osea, ez real. Ba, ez dakit. Ez real botera joango da. Lisandra topen. Ez dut uste hartuko duenik, ez da? Lisandra bat... Gunplank bat... Ondo. Garen baten kontra. Garen baten kontra tanke bat. Piskal komplikatu izango da gure Gunplanka, baina bueno. Posible litek irabaztea. Ondo egiten badau. Posibilitate guztiak daude. Invocador 1 está eligiendo. Ánimo Garen. Demacia. Kokoro no Demacia. Demacia no Kokoro, hostia. Japoniarrez. Demacia no, kamene. Japoniarrek esaliak egiterakoan egiten dute eskoldunok bezala. Eskoldunok beti esaten dugu, adibidez, nisagatik. Kotxea ikerrena da, Vale. Japoniarrek berdin egiten dute esateko kotxea ikerrena da. Orden horretan egiten dute, gu bezala. Ezakit, nire bihotza demasiarena da, esaten dugu euskaraz. Japoniarrak berdin esaten duzu demasia no kokoro. Vale, holan, era simple batetan. Gaztelaniaz aldiz guztiz kontrako egiten du, vale? Mi corazón pertenece a Demacia, esaten da esaldia gazteleraz. O mi corazón es de Demacia. Hor dau... Lucian bat miden! Ondo pasatuko dugu. Kauen sos. Benetan jongo zare joi jungla. Benetan. Ez ezta? Hombre, a ver, ioi bat junglan alde batetik ondo dago, porque tentakuluekin bizioa ematen digu. Edo gutxienez bera bizioa dauka, orduan. Izan dezake junglaren bizio oso ona. Ondo egongo litzateke leheltzeko junglan, guzti emango baligu bizio hori. Baina, ez dut goratzen nahi txartzen, holan bada edo ez. Baina, alan bada... Banekien, Guk Lucian bat izango dugu gure kontra. Shinzao.
Mm. Eh, bitxi geratu zaigu talde azkenean, nik uste, Ezreal hor, Ganblak topen, Ezreal pizka bat ADC bezala, support gisa Braun, Dimiden eta G junglan, ondo egon daiteke. Blitzkaren horrekin kontu zili beharko gara, eta garen horrekin B. Nik uste posibilitateak ditugula. Esango diego, good luck, my friends. Te han asignado a Central. Badakit. Ostia, aktualizazioa egon da. Sartu behar ditut berriz hautsak japoniarrez, baina bueno. Kagun la hostia. Horen konturatu naiz horretaz. Kagoen shots. Aktualizazio bakoitzeko on behar gara hautsak japoniarrez jartzen. Tari putada bat da. Baina bueno. Horen kargatzen diranean aldatuko dizuet, bale? Consejo, Twitch puede entrar instantáneamente en modos de sigilo si utilizas bost. Venga, jarriko dugu jokoa ja da. Oh, Brown plata dekogu, ondo. Eta JB plata, ondo. Hau ondo ikusten da, bueno, ondo badana, primeran. Mazaja al príncipe de las sombras. Eta ea zelan egiten dugun lehenengo partidatxoa, miden. Tiba. Aspaldi daramat, azken aldi honetan nago ikuskamarekin que vamos. Soro bat bezala. Eta egon naiz igual aste bete jolastu gabe. Eskomarekin egon naiz J-Fogo eta me cago en la hostia. Ea zelan egiten dugun, lehenengokoa. Ea ondo ateratzen zaigun, edo ze demontre. Fotaseie bat kargatzeko, aiei. Mazajar top. Lucian Miz. Ordune haien garena nola joango da. Marzajan badago top teleportagatik. Gare normalean topa izaten da. Ez da jungla sintzao. Blitzcrank, ez da joango Miz kasualitatez edo boten ez da. Edo bitop, ez jungla dekotelako. Beraz, edo Marzajar edo garen jetxi berdera bera. Edo hori, edo haien taldean bronka izan dute. Edo bata edo bestea. Vale, ondo. Au, eta au. Venga. Bai, hautsa saltu behar diozkiogu berriz. Haien garena teleporte daukate. Bienvenidos a la grieta del invocador. Hongo gara laguntzera. 30 segundos para los súbditos. Badakit. Taka. Me llevaré un ojo. Como si no tuviese ya suficientes. ¿Espadas en las botas? ¿Quién ha dicho que estos sean espadas? Se han generado súbditos. Tibersiko ezi duzu. Ikusten? Lasaitxo. Golein, vale. Vale, Gunplug dator, vale. Ondo. Bendeko malza. Azkenean.
Osa, maza jarri da teleportenen niderako. Lia da. Primeran. Zer botan hau gainean? Koitadua. Ongi. Ongi. Oregon. Vale, desagertu da. Buf, mana asko erabiltzera, me kaguen la leche. Mana asko erabiltzera, hartzen ari nau. Hostia. Kaguen sos. Ondian momentu batetan. Onsaitor eskatena eskuetatik. Tonika pega, bueno, berabe, dagon bandagabeia ia. Niameta, teleporta dauka, eta nego ez. Vale, hor daukozka. Nik ere, baina geratu behar gara hemen, gure lerroa babesten. Kauen la ospera. Zahar horrek dabil benetan gor fastidiatzen. Kauen nego orduritzen. Kauen. No ondo, ez naiz ondo hasi. Vale. Ondo raute. Ondo raute. Zebal duzula. Zoanak kriston trebiesia deko zula hemen anirekin. Ja egin da. Aupa, ai. Si, ze estunekin, txo. Ze manarekin. Con la óspera. Bueno, listo. Behartu dugu atzera joatera. Edo ez. Claro, guk erabilitugu iaia hasieratik posioak, baina bera ez, claro. Baina, utxen ez, pixkat pusatu egin deu. Pixkat kakan utzi dugu. Eta bera orain pixkat defendatu behar da. Guk iaia 6. nivelen gaude, bera suposatzen dute behiretik ongo dala. Edo ta igota ia da. Kauen. Vale, Tibers deko gurein bai. Orain izan daiteke, hasi daiteke grazia. Ja, lasai. Claro, horretan hijo antxo. Wow. Bueno, akatu du. Lasai. Ondo joan da. Txenez eraman dugu kila.
Gure taldeko norbaitek. Augusto, atxo, teleport daukalako bera, baina estela hori hartuko nuke. Eta este bat hartuko dut, venga. Zaukat justo bi objektu mana, bi objektu lako. Hongo gara estuna kargatzen. Ha muerto un aliado. Gauza da, lehenengo odola eraman duela, baina bueno. Berdin dago. Eta ez gertatzen. Hostia. Sildu nau. Concho. Y fuego. ¡Se hostia! Se concho gertatu da hor. La hostia. Utzi nau harri egin da. Aldatu dute hau. Aldatu dute, hori pizkatu garestiago bilakatu dute. Kabroiak. Aldatu dute. Baina, egia da, jengarena dagoa FK. Ha muerto. Ez da gertu oraindik. Eta landa ere gabiltzatea gure jipoitzen. Txo, lasai, txo. Jode! Benetan nabil hain txarto jolasten, oraintxe bertan? Tu equipo ha destruido una torre. Vale, ondo. Epa. Ratu naz, hor zauz. Ez que ez dizkiot nahi killak emon, pero jode. Vale. Ezin, vale, ya está, argi geratu zait, ezin dut berarekin. Ya está. Duda guztiak kenduta. Listo. Stay play defensive, listo. Vale, ya está. Argi geratu zait. Ya está. O sea, ya akatuta. O sea, ya está. Geratu zait argi ezin dudala. O sea, stay play defensive. Vale. Cago en Sots. Ha muerto un aliado. Ez konturatu, txo.
I am sorry about that happened now, today. Eta hain daukat Tibers, orain bai. Shinzawat! Shinzawat! Racha del enemigo. Ondo. No, atzera, oza, no. Bat sortxilla, ¿qué me estás comentando? Irutan nakatu nau kabroi honek? Benetan? Uf! Bueno, akatu dugu, lasai! Lasai, akatu dugu, etorri zarete eta akatu dugu, jazta! A ver... Au! Momentuz... Racha del enemigo. Bat AFK dutela, mesedez. Destrucción enemiga. Se acabó. Ondo. Bueno, nola baitean. Bada. Vale, Shinzao dago goian. Eta Lucian bat hemen. Todo está aquí para ti. Vale. Vale, Tibers daukat ondo. I have Tibers! Ez dakit zen pasilloan. Oua! Niñe! Ha muerto un aliado. Lagundu, tío! Plasegoela! Asesinato doble enemigo. Vale, o sea... Vale, ez dute zer esango porque vamos... Ai, amatxo maite. Amatxo maitia. Irar genuen, baina, bueno... Tu equipo ha destruido una torreta. Bai, nireko abe, galduta. A ver, principios ahora bat gehiago. Joder. Mamma mia. Tipo horrek ondo doa, jorrekin. Ja, badakit. Lasai. Ikusi duzu Tibers hartza?
Zuarekin ez da solastu behar. A ver, 17 segundo aguanta dezakegu. Ate bat egin. Zoratzen dudan bakoitzean. Egin dute... Au! Utzen zen da botatzera mano denbora. De lo malo... Venga, ondo, ondo. Asesinato doble. Vale, ondo. Bueno. Marcha del enemigo. Salduko dugu, hartartuko dugu... Bukatuko dugu hau adibidez. Racha de asesinatos. Ondo. Lagazo. Ostia, zeako frame hitxere bat batean, 90 frametara. Mamma mia! Zagatik da horrein 90 frameetan? Batean? Lola, 60 frameetan joan behar salera, primeran. Daukadala 750 ti bat. Mesedes. Zergatik zoaz 30 frameetan, batean. Txo, que me revienta la vista. Zergatik zergatatuen batean 30 frameetara jitsi dela, así, por las buenas. Lol. Ba, bueno, Lola, jolazten nahi zen joko da, bai. Orain, 60 frame. Jode, bertamabi. ¡Oh, es real hori! ¡Qué bueno! Oh, lau segundo tiberzelako, vale, flash eta tibers daukat orain. Vale, ondo, dena dakat. Ondo. Oh, beitu garen! Torri da bat batean. ¡Hostia! Kagoen dena kargatuta neukala. Ostia, ez da eman denbora estunatzeko tibersekin. Kagoen soz. Kagoen sotz. Kagoen tal. A ver. Zera, ira. Egon gondaiz pizkat, zazpietarate edo, pare bat partida. Koietan play. Joder, frame hitxerekin, macho. Racha del enemigo. Vera.
Ez naiz helduko. Ez naiz helduko. Sena? What? Hora de recreo. Venga, guase. Kaizo Blitz. Vale. Vale, vale. Bai, banoa. La hostia. Lau, hiru, bi, bat. Ondo. Venga, banoa, lasai. Joder. Eta toba horiek nondik ematen dizkit, tío. Vuestra torreta ha sido destruida. Joder, nik nago txarto bizitzaz. Ez ditut arrabatzen, pero ni pa atrás. ¡Buah! Buah, qué va, si no van a salir. ¡Oh! ¡Qué mal! Ah, naiz garenen bilanoa, benetan? Osa, nola dit... Ez dut uste. Benetan naiz garenen bilanoa. Osa, no puede ser, tío. Osa, zin naiteke neu izan taldeko berena. Daraman... Zatxarekin, osa... Vuestra torreta ha sido destruida. Estoy ya rindado, o sea... Una piada. Ué. Osa, naiz garenen bilanoa, benetan? Ezin dut siniestu. Bueno, ultia, flasha... Eta aprenderla ez direlako eman denbora, bestela be. Lucian hori behan, eta Blitzcrank batekin.
Zaitzen ari dira pizkat gu zorabiatzen ikuste, ez? Berrindo sin nahi zeldu. Así que... Ha muerto un enemigo. Ez, guardu bat dago, benetan. Bat. Etxu. Eta free. Eta ez animea. Venga. Malza hori lorein lotu behar dugu akatzen. Zaki nora baina... lortu behar. Ztun pare batekin ondo eginda. Nahi zeltzen. Listo! Ondo, ondo. Hilda dau. Justo lortu dugunean. Frontal. Aiten eri dira nazorra, akabo. Partida guen mentxa baitu da, orain bertan. Eman die, de lleno, baina ez du bat bera bez akatu. Putada hutsa. Putada hutsa, zenbat goaz. Ja, nazorraren bufoarekin gutxo egin dezakegu horren kontra. Onda, gutxenez ez daude nitaz hitz egiten. Hobekuntza bat da, nik ustez. Hori neko... palo, ez nahiz hemen izartuko. Vale, Tibers daukat, orain bai. Gehien ez garenen bila, noa. Vuestra torreta ha sido destruida. ¡Hostia! Ha sido destruida. Que va, buah. Chaval. Agur. Bukatu egin da partida. Buah. Chaval. Palizón. Ba, eta orain ja, mama. Mama. Holan ikasten da, Joango gara Atlosekin topera orain. Aidarren partida honetan. Mamma mia! Haze paliza eman egin diguten. 8.000 aurre. Ah, ondo, kentzen dizkate puntuak ere galtzen badut. Que bueno. Hori ez nekien. Patetiko hutsa naiz. En fin. Oi, so puede. Kaixo ikusle maitagarri horiek. A ber, emango diogu kaina gehiago.
Ia hobeto egiten dugun. Horren jongo naiz gora Atrosekin, adibidez. Eskat, aspaldi ez dudala erabiltzen Atros gainera. Ea, zeran atatzen zaidan, baten bat erabazten dugun. Porque vamos. Zer topatu dudan. Nabaritzen da baita ere ez ditudala lunak eginda, Horren beratuko dut Twitter, denboratxo segundutxo batzuk ere, Twitterren bidez ezer ezaten didazuen. Atrox eta AD. A ver, no. Olanxe eta ea zer komentatzen duzuen Twitterretik lagunok. Baiz, ez duzu zer komentatzen Twitterretik, bai bideoaren komentariotatik, bai Twitterretik komentatu nahi duzuen beste, beldurrik gabe. Zaitu naiz alik eta lehen erantzuten, eta, partirdian banao, partida maitzan edo erantzuten, beraz lasai. Ondo doala ikusten dut, hori posten nau. Kenute Zez Brand Mundo. Zez Brand Mundo. Kanu dituzte, tanke bat, Zez. Jaxa kanpora. Badirudi, bai. Norgehiago. Norkentzen duten. Azir ez dudara aspaldi labitzen. Surima. Joa etekita. Nor gehiago erabiltzen kentzen duten, ez errarrotlek kenduko dut tanketx hori. Beste tanke bi kentu dituzte, ez da gotxarto. Eta naiz lehenengo gotatzen pertsona, Atrox eratuko da. Eta azkenengo jokalaria kenduko dau. Tamborrak hor, Pobi! Suporta, Nami. Geratuko da, berarekin, bai, ez. Ez du egin hori txalotearena, ez da? Morgana. Morgana Miz, ez bana biltzarto. Kata Miz, be. Karma Bot Miz. Miz ez dut askotan ikusi. Morgana, badirudi, Morgana. Morgana Miz. Morgana Miz. Ea, zer gehiago. Dekogu momentuz nik topean. Eta Morgana hori, gesten Morgana hori Mizen. Txogat jungla. Txogat top, egia da. Txogat top. Leona support. Fizz mid. Fizz hori mid, gure taldeko Fizza. Ari. Pertsona jona erakartzeko habilitate horrekin. Eta polita. Katu belarriak pilo bat gustatzen zaizkit. Pillo. Asko. Eta ondo doa ikusten dut. Posten nau. Posten nau horrek edena ondo joatea. Esto de la misión. Vale, dena ondo, primera ondo. Posten nau. Botako beste tweet bat, zin hartu du. Fizz eta beste ase hartzera doa, badirudi. Igarren partidarekin. Ostia. Baine Heimerdinger bat. Baine Heimerdinger eta Diana. Ordu Morgana bera joango da. Ez baine bea. Talde pizkata raroa. Ez duzu uste. Zeren eta normalean Morgana Miz izaten da, baina Heimer
Miztop, txogat jungula joango da orduan, ikuste hemen txogat hau, Diana Mizera, Heimer Topen, baliteke Heimer Topera joatea. Komentatu zer uste duzuen eta bar, ea zer iruditzen... Zer gertatzen hemen, zer egin dit PewDiePie? Put PewDiePie, zerako... Agertzen da... Ekez komendeko irudia agertu beharrean... bigarren jarri berran, kaguen. Bueno, eskerrik asko Birtit horregatik, lagun. Asko eskertzen dizut. Benetan. Ostia, ez urre bat iruditu zer ikustea, baina ez da urrea, bale, fifth plata. Bale, irabazten dugun, Kriston mankoa naizela badakizue. Badakizue neu, eta neure manko nivela benetan larria dala. Diana jungla. Txoga top, bale, ondo, txoga top, ondo. 8 de daño. Vida tras este robo de vida. Igual hasiko naiz honekin hobeto, edo hau 10 de daño de ataque. Este naiz... 73. 83. Honekin hasiko naz, hau eta posioak. Agora. Venga. Zer honekin 83 min eta gero jasoiko gara... Zera. Abiadurarekin, hoja de reina arruinau, abiadora... Hoja de reina arruinau, diente de Nasur, pizkat abiadura izateko. Going! I am ruling, I'm taking, be a moving. Nadie me comprende. Dicen que mi trabajo es rutinario. ¿Rutinario? Luchad y sed recordados, o morid y sed olvidados. Bai. Hori aplikatuko dut. Txogat bat izango dugu topen, ondo. Ondo. Beraz, Heimer, Mizera, segurazki. Edo Morgana, eske, Morgana gehiago ikusten dute bote bainerekin Heimer baino. Heimer eta bere dorreak nahiko puxanteak dira, eta Mizen primeran doazte, ikusten? Nola hor dagoen Mizen. Kaixo, igeltxo? Vale. Hor dau. Kaixo, txogat, eixe txikitxoa zaren honetxe bertan. Ke majo, ke mono. Kontu zibili behar dugu, haunek egin aldigulako derriba aerio delakoa. Vale. Eta gero. Txo. Cago en choch. ¿Qué dices? No era que te saque inbat, tío. Bueno. Es que distancia nera sotzen du, cabrollo, rek. Distantzan ere jo nahi duzu, nik ere dakit jotzen distantzan, kabroi alakoa. Nik ere dakit distantzan jotzen, kagoen sos. Eta bera be, sendatzen da. Kago eta... Taska, ondo. Vale, hortik ikusi da gure... Vale, no.
Kabroia! Ondo! Ondo. Ondo. Zan botako dut hemen. Hil dugu jungla. Eta topa, bale, ondo. Oazen basera eta hartuko dugu pizkat abiadura. Edo igual hartuko dugu beste... Epa. Hartuko dugu beste... Hau, pizkat min gehiago izateko eta hartuko dugu hau abiadura izateko, adibidez. Eta txogat badago urgoian, berriz ere. Baina ondo, eraman dugu kill bat neu eta kill bat gure jungla. Primeran. Gainera junglari primeran datorkio kill hori. Junglak badaik izanez, orokorrean izaten dira nivelaren aldetik txartoen doaztenak. Beraz ondo. Ondo datorriko zaio, kill hori. Gauza da hor, odoleko putzua kontsuitu behar izan dugu, baina bueno. Ja, pizkat abiaduran nabaritzen hasia da. Ondo. Animo, atroz. Ea, putzu horren hotza edo esan dezakegu. Epa, zatu naiz. Distantzean saiatuko gara bizkat igual gehiago hipoitzen. Lasaitasunez, lasaitasunez. Ez dut... Ez dut asko fastiatu nahi bez. Baina momentuz abantai hori dekogula. Ostia! Killaren abantai dekogula ikusita, ba nahiago dut saiatu gutxienez. Aldik eta hoberen. Ez dut gure nahi. Dela... Bale, hortxe dau. Ezin dizia eskurbildu. Agur! Bale, urtea dekogu, primeran. Ondo datorki gultia. Abiadure ematen digu eta askoz ere gehiago jipoitzen du gultiarekin. Bera be, egin aldigu derriba aereo bat. Nahiko... potentea. Bueno, 40 segundu putxurako. Basatoz. Hori zain nire bakarrik. Opa! Kauen. Jode! Zer gertatzen da orbean? Ui! Uitxo! Zan da geratzen den hori, uitxo! Bale, segarren nivelan dago. Nik be, baina bera... Oh, badeko guputzoa primeran. Jaten hasi da. Listo, hori akatuta. Eskat bizitza... Oh, zazpigarren nivelan dago, kaguen tal. Nivelak igotzea ez datorki gondo. Bueno, gupo gaude be, ia nivelean. Zatu behar gara, bizitza rekuperatzen orain, minionekin. Eta zona ez ikusten momentuz... Bakatuko, ez, hortxe dau, bale, hortxe dau. Ba, holantxe, ondo. Gogoratu Atroxen erasoak bizitza kostatzen dutela. Ba, etorri, baldin eta basatoz, etorri, baina ja.
Ué. ¡Wow! ¡Ah! ¡Ah! ¡Dios! ¡Zeregin dut hor! ¡Dios! Ahí va la hostia, ze liada egin dudan hortxe oraintxe bertan. Un aliado. Buah, chaval. Destrucción enemiga. Buah, geratzen zitzik gabe egin dudan liadarekin oraintxe bertan. Buah, chaval. Recibirán como héroes. Haze liada segundu batetan. Haze liada. Haze liada momentu batetan. Bueno, orain abiadura erasoa dekogu, hori be, abantaila dekogu hor. Hostia. Ha muerto un enemigo. Hostia. Abiaduraren movida aprobetxatu behar dugu, bale? Alik eta hoberen. Buah, ni de palo. Ni de palo, o sea... Se acabó. Sin dude, I need help. Help me if you can, I fell down. Vuestra torreta ha Very sido pushy. destruida. Oh, can you please help me? Racha de asesinatos. Kaixo, laguntza behar dut hemen goian. Elizango banu, zeo zer. Eske, ezin dut. Eske ezin dut. Eske, lagundu nahi dut, baina ezin dut. Jode! Corazón de los hombres. Hirurehun bizitza eskaz daukadala. Muerto un enemigo. Nahiko putatuta nago oraintxe bertan, txo. Laguntza! Ezin dudala gauza askorik egin. Un invocador ha dejado la partida. Ondo, gure ezreala... Gurea, gukadoko ezreal bai. Jode, laguntza! Someone can come here to help me, please. Joder. Eskerrik asko laguntza batik, Cago en Dio. Zuko da dos atletas. Ha sido destruido. Hainbeste laguntzen duzuenez. Me cago en tal. Vale. Ja abiaduras ondo goaz, beraz, hasiko gara ja honekin. Ja, serio. No, si ya va, no, da igual. De la historia. Vale, hemen, ze, where is he? Nor daki. Vale, a ver, urrea behar dut. Hori hasteko. Es temporal. La victoria es eterna. Muerto un enemigo. Se acabó. Asesinato doble enemigo. Vale.
Banoa. Banoa! Super Atrox! Miza garrantzitsuago da. Sorry. Eskusatzen dago txogat, vale, ondo. Kaixo Morgana. Me cago en la hostia, que va, atxera. Zoramenak ez, mesedez, zoramenak ez. Guazen dorre hau babestera. Bueno, nire lerrok, hostia! What? Noiz egin nahi naundi. LOL, noiz egin nahi naundi, tío. Ua! Jode! Txogat hori. Vale, vale, eta basatoz. Pero no me dejes aquí tirado! LOL. Asesinato doble enemigo. LOL. Ai ama, ez dut egin ez da lehenengo objetua. Dauka txarra, oza, mesedes. Es que, vale, egun da berrogei farm dalama, vale, oza, nire irukoitza, vale? Neko putatuta izan dau, bai, egia da. Dirua behar dut, egia da. Pute eskentzea. La victoria es eterna. Venga. Asesinato doble enemigo. Ondo. Se nahi duzu esatea, ja. Egingo ditu dira baten, total. Hearthstonera pasatuko naiz eguneko unean, osea... Baina errezagoa da. Portxeto, baukati aia behar den urrea beste abentura baterako. Orain gogoratzen dudala. What? Nore eman hau torta hoiek. Ui. Bueno, lakatu dute, ni tan mal. Vuestra torreta ha sido destruida. Es que ya... Ez dakit zer esan honetaz be. En fin. Txoru da. Eta... Hogei, bueno... Tegetarako edo moitzen badugu, igual beste bat egiten dut. Ikusiko dut oraintxe. Ez da nire eguna gaur bez, Ez da nire eguna. Muerto un enemigo. Mazo lau. Gaur bez da nire egun honetarako. Hearthstone errezagoa da. Uneko egunean. Uste gaudela dosor. Nik uste. Hearthstonera pasatuko naiz raia da. Betirako. Definitiboki. Ia da, Ezreale...
Desagertu da. Ez duta neukan. Vuestra torreta ha sido destruida. Joango naiz. A ber, eraso abiadura daukat, bale? Hau da. Harina naiz erasotzen. Bai. Badakit. Konturatu naz, lagun. Dudar supone morir. Ha muerto un enemigo. Ongo gara gora orain, ondo. Haiek aldute, beraz ni saiatuko naiz pizkat pusatzen lerroatik eta tartekatzen. Hombre, ez reara itzuli da. Ha Welcome muerto back, un aliado. my friend. Ha muerto. Going! Still going! Txogat dator hona gainera. Que se esconde en el corazón de los hombres. Au! Cago en sos. Triple enemigo. ¿Qué dices? Gertatzen ari da horbeian. Banago. Ah, bueno, akatuta. Bat gutxiago. Vuestra torreta ha sido destruida. Gutxienez. Horrekin konfratzen naiz. Zenbat segundu ditugu konfratzeko zelan doan dana, guetan segundera zeo zer komentatzen duzuen, hortik. Vuestra Be, torreta ha sido ondo da, dana, destruida. posten nau. Un enemigo es invencible. Vale. Asesinato doble enemigo. Deportes. Vuestro inhibidor ha sido destruido. Bueno. Ba... Zer nahi duzu esat? Bueno, hemen galdu dugu! Ya está! Ez dago besterik. Welcome back to my... fucking torpeza. Welcome back to my torpeza. Eta hemen ikutsiko dugu, nik uste ja nahi ikutsi izan dudala nire torpeza simplearekin. Gaur gertatu dena... Normala da, nigan. Osea... ¿Qué va? Penta. Bukatuta partida. Me cago en la leche. Ezera horrek. Honegatik ez, baina, bueno. Hemendik aurrera gestuen izango dira. Zuzenekoak ia tomar por saco, osea. Buah, torpeza la mía. Benetan, asko galdu dut, aspaldi. Nahiko galdu egin dut. Nahiko.
Ingo dugu ez dugula ezer ikusi, hemen ez dela ezer gertatu. Eta espero gustoko esan duzuela, gizonik kriston torpe eutxa naizela. Beraz, besterik gabe, espero gustoko esan duzuela, gustoko esan duzuen, eta zaindu, eta hurrengo arte launok.